Ba, etzoaz oso ongi. Enoa gaizki. Lehenengo eguna da. Bai, bai. Eskuinera. Eta orain, autopistara. Zu autopistara? Nora zoaz, Patxi? Parte zarrera? Bai, ni parte zarrera noa. Ez, Patxi ez doa parte zarrera. Eta orain nora? Parte zarrera? Ez goaz parte zarrera. Intxaurrondora? Ez. Grosera? Ez da. Nora guaz ba? Mons kalera. Bulegora. Etxera. Etxeetara. Kalera. Kaleetara. Bulegora. Bulegoetara. Aizu, etorri! Barkatu. Barkatu. Ez da ezer. Barkatu. Ez du importa. Barkatu. Ez da ezer. Barkatu. Ez da ezer. Eta esan diate nahiko nadela. Robin Cookena da, eta orduan, ez dakit Amerikarra edo zer den. Barkatu. Ez da ezer. Eta... Ez estutu. Ez estutu. He looks into a window and you can find a very close communion of mother and son. Ez estutu. Dena geldirik!
ere bai. Altxaskuak! Gora! Zu, etorri hona! Hartu zorro hau eta sartu dirua. Dirua? Bulego honetan ez dago dirurik. Nola? Nor dago? Nagusia. Polizia da. Laster hemen dituzu. Txorakeriarik egin gabe. Segi horra. Bulegora. Zer da? Zuek horra. Eskuinera. Zuek ara. Zu ona. Azurbildu lehiora. Hiru milioi peseta nahi ditut. Orain, jaitsi kalera eta ekarri dirua lehen bailen. Bestela... Zurgora zoaz! Komunera? Bestela... Tira. Tira. Segi aurrera. Beste inor joan nahi du komunera? Nik ere bai. Nik. Denak batera ez. Etorri zu ere jolastera. Hiru handira. Ez? Nik ere ez. Paso txikia. Nik ere bai. Paso. Parerik? Bai. Ederrak. Bai? Bai. Hor dago. Euki. Dupleak. Barkatu. Ez da zer, jokoa da. Aizue, 11 dira. Nora zoazte? Tabernara goaz. 11etako egin behar dugu. Tabernara? Ez ez. Zeba, goiz osoago saldu gabe egon behar dugu, ala? Ez da pentsatu ere, ni banoa. Ni ere bai. Tira, ondo dago. Baina bi besterik ez. Bokadillo batzu erosi, eta gero ekarri ona. Zuk ezer nahi duzu? Bai, urdai azpikoa.
Begira. Sartu zu hor! Honek 6 urte ditu. Igor du izena. 6 urte? Handia dago. Eta zuk... Vicente? Baduzu horrik? Ez, oraindik ez. Beste honek 3 urte ditu. Nola du izena? Jasone. Neska polita, Bai, egia da. Hene, etxera joan behar dut. Bazkaria prestatu behar dut. Barkatu, baina... Ez dutu, segi etxera. Zure bazoaz? Bai, banoa. Gero, argiak itzali eta atea ondo itxi. Oraindik hemen? Bai, oraindik hemen. Baina bere alagoaz. Bai, hoize. Hartu. Eta zuek itxi, ni banoa. Gu ere bagoaz. Bai, beste bat arte. Jokoa da. Aizue, 11 dira. Nora zoazte? Tabernara goaz. 11etako egin behar dugu. Tabernara? Ez. Zeba, goiz osoago saldu gabe egon behar dugu, ala? Ez da pentsatu ere, ni banoa. Ni ere bai. Tira, ondo dago. Baina bi besterik ez. Bokadilo batzu erosi, eta gero ekarri ona. Zuk ezer nahi duzu? Bai, urdai azpikoa. Begira. Sartu zu hor! Honek 6 urte ditu. Igor du izena. 6 urte? Handia dago. Eta zuk... Vicente? Baduzu horrik? Ez, oraindik ez. Beste honek 3 urte ditu. Nola du izena? Jasone. Neska polita, Bai, egia da. Hene, etxera joan behar dut. Bazkaria prestatu behar dut. Barkatu, baina... Ez dutu, segi etxera. Zure bazoaz? Bai, banoa. Gero, argiak itzali eta atea ondo itxi.
Ba, etzoaz oso ongi. Enoa gaizki. Lehenengo eguna da. Bai, bai. Eskuinera. Eta orain, autopistara. Zu autopistara? Nora zoaz, Patxi? Parte zarrera? Bai, ni parte zarrera noa. Ez. Patxi ez doa parte zarrera. Eta orain nora? Parte zarrera? Ez. Ez goaz parte zarrera. Intxaurrondora? Ez. Grosera? Ez da. Nora guaz ba? Mons kalera. Bulegora. Etxera. Etxeetara. Kalera. Kaleetara. Bulegora. Bulegoetara. Eta ekarri dirua lehen bailen. Bestela... Zu nora zoaz! Komunera? Bestela... Tira. Tira. Segi aurrera. Beste inor joan nahi du komunera? Nik ere bai. Denak batera ez. Etorri zu ere jolastera. Hiruan dira. Ez? Nik ere ez. Paso txikia. Nik ere bai. Paso. Parerik? Bai. Ederrak. Bai. Bai. Hor dago. Euki. Dupleak. Barkatu. Ez da zer. Dena geldirik!
Ez ere bai. Altxaskuak! Gora! Zu, etorri hona! Hartu zorro hau eta sartu dirua. Dirua? Bulego honetan ez dago dirurik. Nola? Nor dago? Nagusia. Polizia da. Laster hemen dituzu. Txorakeriarik egin gabe. Segi horra. Bulegora. Zer da? Zuek horra. Eskuinera. Zuek ara. Zu ona. Azurbildu lehiora. Hiru milioi peseta nahi ditut. Orain, jaitsi kalera, et... Aizu, etorri, etorri! Barkatu. Barkatu. Ez da ezer. Barkatu. Ez te importa. Barkatu. Ez da ezer. Barkatu. Ez da ezer. Eta esan diate nahiko ona dela. Robin Cookena da, eta orduan, ez dakit Amerikarra edo zer den. Barkatu, barkatu. Ez da ezer. Eta... Ez estutu. Ez estutu. He looks into a window and you can find a very close communion of mother and son. Ez estutu.